eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Aurtengo bigarren bero bolada iritsi da Euskal Herrira. Astenetik ari dira temperatura beroak izaten eta Nafarroako herriberan atzo aktibatu zuten alerta gorria. Araban gaur aktibatu dute alerta laranja 39 graduainoko temperaturak izango dira han ostirala bitarte. Gauza bera egin dute Nafarrora erdialdean eta hegoaldean ere. Bizkaia eta Gipuzkoan berriz alerta horia aktibatu dute barnealdean temperaturik beroenak 36 gradukoak izango direla aurreikusi baitute eta kostaldean 30 gradukoak. Gabon guztioi, Gasteizeko Mercedes-Benzen lan hitzarmena adostu zuten zuzendaritzak eta sindikatuek atzo. Langile batzordearen gehiengoak, hau da UGTek, Komisiones Obrerazek, Ekintzak eta Pimek, egindako proposamena onartu zuen enpresak, Alemaniatik iritzia jaso ondoren. Edo nolare, gatazka ez da oraindik amaitu, itunak ez baitu erabateko babesa jaso. Ela, LAB eta SK ez daude ados proposamenarekin, besteak beste, ez duelako aintzat hartzen eskatzen zuten soldata igoera eta grebara deitu dituzte langileak gaurko, biharko eta etziko. Mikel Díaz de Alda, Mercedeseko labeko ordezkaria. Greba eguna ongi doa, ekoizpena geldiri dago, aurreko astean bezala, 195 inguru gelditu egin da, orduan guretzat hori pozgarria da, eta horrek plantilla horre akordioekin ez dago ladoz islatzen du. Orduan, biharko eta txiko berriro greba dituko dugu, asambladan hori galduta gero horrela onartu da, gehiengo handi batek esan du hurrengo 2 egunetan greba egitea, eta horrekin jarritu dugu, orain piketea ditugu eguerdian eta gauean, eta joango gara ikusten, baina espero dugu, esan bezala, inor lanera esartzea. LAB sindikatuak etxeko lankientzako hitzarmen duina eskatu du Confebasken. Laben arabera, Confebaskek uko egin dio etxeko langileen baldintzak negoziatzeari. Llevar a Confebas a los tribunales para exigir de que se instale esta mesa. Confebas negociatzera y tal. Con nuestros derechos y Confebas nos lo niega. No lo vamos a permitir. Confebas discrimina, la lucha no termina. Discrimina, la lucha no termina. Lan gatazkez, lan osasunera. Azken txanpan zartu da amiantoaren biktimen funtzarako legea. 25 milioi euroko konpentsazio funtsa sortzea ahalbidetuko du. Eta urtero hornituko da Espainiako estatuko aurrekontuen bitartez. Jesus Uskudun Euskadiko amiantoaren biktimen elkarteko bozeramailea izan da gurean. Pozgarria gutxinez, maila bateko justizia lortzeko aukera. Urtek luzatu dira, baina irutzaigu behin orain senatuan eta urtean bukaerako gutxinez izatea eta kalte ordain batzuk gutxinez denak izatea. Ez daile izan diskriminazioik enpresa dutenak o ez dutenan artean eta baita ere etxean kutsatu dianak erropa garbitzen horrelako. Bigarrenez, kontsumo presioen indizea 2 zifrara iristeko atarian geratu da Hego Euskal Herrian. Martxoan 9,9,0 heldu zen eta ekainean berriz 9,9,7. Edo nolare, azken 3 hamarkadetako kopururik handienak dira horiek. Eta arazo handia dira, batez ere maila ekonomiko apala duten herritarrentzat. Haiek sufritzen dutelako gehien presioen garestitzea.
Gaizatuta berriz, bart bete dira 25 urte Miguel Ángel Blanco PPko Ermuko zinegotzia hil zuela etak. Aurreko egunean Lasarten zauriturik aurkitu ostean buruan 2 tiro zituela. Gurean bizikidetza izpide alaze heldu dio gaiari Josu Erkoreka, Jaurlaritzako lehendakari orde eta segurtasun sailburuak. Arrazkirik ez dagoelako, atentaturik ez dago, eta horrek ezinbestean dakar ondorio positiboa elkarbizitzarako, ez da. Nik orain legebiltzarrean bertan, sarri askotan aurkitzen dut, bere garaian, babes antzaileekin eta ibiltzen zienak, eta orain izaten dutenak, euren eguneroko bizitza asko lasaiagoa eta eramangarriagoa dela garaia hartan baino. Ikuspuntu horretatik elkarbizitza, elkarren aitortza eta bar, nabarmena da, gauza nabarmena da, aurrera pauso handiak eman izan direla, gero egia da baita ere, indarkeria bazter batean utzeaz aparte, gogoratik eta Eusko Jaurlaritzako beste puntu batzuetatik ere politika bereziak jarri izan direla martxan, memoria, justizia, reparazioaren inguruan ekimenak bultzatu alizateko eta martxan jartzeko, eta horrek guztiak gauzak bideratzen laguntzen du. Gaizatuta San Ferminen 8. eguna dugu gaurkoa eta goizean goiz 7. entzierro egin dute. Momentuz aurtengo azkarrena Udane Arbeok kontatuko digu. Victoriano del Rio ganadutegiko zezenek 2 minutu eta 14 segundu behar izan dituzte gaur goizeko entzierroaren ibilbide osoa osatzeko. Gaurkoa 7. izan da, azken aurrena eta bihar izango dute azkeneko entzierroa hemen Iruñan San Ferminetan. Esan genezake gaurkoa lasaia eta garbia izan dela azkarra benetan eta abiadurak hainbat erorketa eragin arren 6 zauritu izan dira bertan, baina bat bera ere ez da adarkatua izan. Esan bezala bihar izango da azkeneko entzierroa Miuraren zezenekin eta entzierro ohiko ez gain, ikusi dezakezu bezala hemen atzean ere entzierro txikiak egiten ari dira, Iruñako txikienentzat eta kaleak beteta ikusi ditzakegu. Bestetik atzo adin guztako jendea bildu zer Iruñerriko mugimendu feminista edutako elkarretaratzean, jai hauetan izandako emakumeen aurkako erasoak salatzeko. Momentuz gure datuen araberan 21 salaketa izan dira intentsitate gutxikoak eta zoritzarrez intentsitate handiko eraso bat, eta hori dela eta adostutako protokoloekin jarraituz atzo atera zen manifa deitu genion eta baita ere instituzioak deitu zuten hiritartasunari, hiritarrei baita ere batzeko gure mobilizazioan. Erantzuna, polita zoritzarrez esan behar dela gogorra, eta batez esan zen nahikoa zela txistukada batekin. Amorruz josita gaudela behin ere, jaia 2 urte eta gero, berreskuratzearekin batera indarkeria jasotzearena salatu izan behar da. Biharkoa berri San Ferminen azken eguna izango da, eta alaze emango zaie festei bukaera. Entzun. Gaurkoa 8. eguna dugu eta bihar uztailak 14 San Ferminak amaituko dira hemen Iruñan baita Lesakan edo beste hainbat txokotan ere. Gaurkoan Iruñan gaude eta bihar hemen atzean dugun plazan udaletxe atarian jendetza elkartuko da ohi bezala eta bertan gaixoani abestuko dute jai hauei amaiera emanez. Penaz, tristuraz jendeak esan digu emozionatuta daudela jaien amaiera heltzen ari dela eta bertan bilduko direla gaixoani abesten. Eta Nafarroatik Arabara salto, geroz eta gutxiago falta dira Andre Mari Uriaren jaien hasierarako. Gasteizko udalak gainera programazio zabala batekin emango dio ongi etorria Zeredoni. Eta eguna
Eta eguneko albistekin bukatzeko efemeride bat, duela 45 urte New Yorkeko itxilaldia izan zen. New Yorkeko hiri osoa eragin zion ernidura elektrikoaren etena. Bada horrekin agurtuko zaituztegu, besterik ez uraldetik, eta gogoratu neoro aurkituko gaituzuela zuzenean, ala nahieran, amaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Gotta give us what we need. Our freedom of speech is freedom of death. We got to fight the powers that be. Fight the power. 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 We got to fight the powers that be. As the rhythm's designed to bounce with health and that go rhyme, designed to fill your mind. To realize the prize arrives, we got to pump the stuff to make it tough. From the heart, it's a start, a work of art to revolutionize, make a change, something strange. People, we are the same, no, we're not the same, cause we don't know the game. What we need is awareness, we can't get careless. You say, what is this? I love it, let's get down to business, mental self-defense of fitness. Don't let the show. You got to start the work to know to make everybody see. In order to fight the powers that be. Fight the power. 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 We got to fight the powers that be. Motherfucking in John Wayne. Cause I'm black and I'm proud. I'm ready, I'm hyped cause I'm amped. Most of my heroes don't appear.